Don deitzen iz, Baxena Farta janiz eta ilustratzailea, beraz eskoalegian bizi, hemen lan egiten dut eta lesbiana naiz. Horire fatu aski importanta da. Astapenetik aurra nintzalarik deia nahi nituen liburuak egin. Pentsatzen dut ezuela bortxaz nahi ilustratzailea izan, baina autorea. Idatzi eta berdin ilustratu ere, komikiak egin olako gauzak. Eta betidanik ukanut olako gogoa zerbaiten erraiteko, nik banitik gauzak erraiteko eta aldarrikatzeko. Eta marrazkiaren bidez, iduizazatan hori egiten anuela. Eta gero izan arte edegetara, eskolara, han gauz batzu entxeatu. Eta azkenean, beraz ilustrazioan espezializatu nintzen. Eta geroztik hortan segitu. Lana biziki koloretsua dela, eta pentsatzen dut bertzeekiko desberdintasuna izaiten alditaikela zer gai aipatzen dutan ere lana. Usu feminismoa aipatzen dut, LGTB gaiak ere, LGTB identitatea izaiteak, nortasunak aipatzen dituten eranean. Eta oroak pentsatzen dut bautala estilo bat hori zaila da egaitea, marrazkilari gisa guri etzaigu iduritzen pentsatzen dut badugula hainbat estilo bat, baina pentsatzen dut jendeek ezagutzen dutela enelana, behin ikusita bertzen marrazkiak ere pentsatzen dutela enelana dela. Pentsatzen dut misioa dela, deia eskual artean parte hartzea, ikuspegi berri baten emaitea, eta LGTB gaiak aipatzea, eta ez hori bakarrik, baina ikuspuntu feminista baten ekartzea ere ilustrazio munduan. Ilustrazioa biziki luzaz aski arlo sexista izan da. Gizonek marrazten zuten, komiki munduan eta normalki autoreak hainbat gizon izan dira. Eta beraz pentsatzen ni entxartzen izala bertze ikuspuntu baten emaitea, emazte batena, lesbian batena, eta bortxaz ere entxartzen iz lan egiten eskoalegian eta ikertzea. Zer den eskual kultura eta nola errepresentatzen ditugun gauzak, zer diren eskual irudiak eta zer diren eskual marrazkiak. Artea eta kultura ez dugula bortxaz balorizatzen, ez baitugu konsideratzen lana gisa. Beraz, balorizatua da jendek maite baitu zure lana eta bada fantasia bat hortaz eta pixkat romantizatua da ere artistaren lana. Baina gero praktikan, diru ahunt guiti egiten duzu, dirurik ez baita kulturaren dako. Eta beraz zaila da, biziki zaila da zure bizia hortaz egitea.